Sansone eta Dalilaren pasartea mairatzean zenean, gazna erentzi zuten apesek. Behatz, gotorra gerezi konfitura ontzian deblauki sartuz. Aita ausentearen partez, balantzunen bos ondokoek lau aita kanoniko zeuzkaten. Ez ziren galduko. Osagarri handiko izanagatik, noizbait hil zen balantzun, bihotzekoak emanik, supituki, publikoaren agurtzeko astirik gabe. Euskal Herriaren alde batetik bestera, dolorezko hauenak edatu ziren. Lurrealdearen 6 hegaletarik kultur munduko ospetsuak etorri ziren balantzunen egortzeketara. Prentsa idatzea, ahozkoa eta telebistako kamera bat segitu zen Eliarren errastatzen. Etxegorri bikario ohiak, ez hain aspaldi kalonje izendatuak egin zuen predikua. Herriko aurkoruak, artzain artistak moldatu kanta deadarkatzen zuela. Zuk utzitako tokia nork beteko du? Zure sanotasunaren lehiaz dabil mundu hau eta partikulazki Euskal Herria. Atxiki dezagun eskualdun odola garbi, eta hor gaztei mintxo naiz. Hobe duzue hilik, kanpoko usai likitzek kutsaturik baino, zijoen kalonjeak goraki, haur musuku baten mastikatzeko pasta borobil arrotzak. Hau artean sartatzean, hausten zuela elizan edatu zen geroarekiko beldurrezko isiltasun dorpea. Hil eta eurrengo urtean, herriko plazan, gerlan bizia lapurtu zitzaien herritarren oroitarriaren parean. Balontzunen plomuzko itxura estreinatu zuten posiaren eta herriaren maitale zutsuek. Ospetsuek mesa, mintxaldiak eta herriko etxearen kontu adelatu baskaria zuzkaten egitarauan. Plomuki hartan balantzun agertzen zen, bildotxa bizkarrean zeramala, labrit sakurra saietzean eta galtzarpa utxalak sorbaldan.